Tchau, Punto Info. Urriaren amabian egin ziren ekimen batzuen ari da, deituak izan gadelako deklaratzea da audientzia nazionalera. E, aurretik ere duela hilabete bat edo deitu gintuzten komisaldegira deklaratzea da, ikerketa bat abiatu zutelako bai Polizia Nazionalak eta bai e, Guardia Zibilak, orduan urtarriaren amabi, amairu eta malauan deklaratuko dugu audientzia nazionalean. Kritika politikoak kriminalizatu nahi dutelako, eta Espainiako erregea aukitzea edo Espainiar proiektua aukitzea e, nahi dutelako ez e, zigor, zigortu, zigortu. Eta bere figura bera ere ukiezina bilakatu. Eta kokatzen dugu adiazpen askatasunaren kontrako eta oinarrizko eskubideen kontrako eraso, eraso gisa. Horregatik uste dugu e, bueno, badela garaia horreta zitza egiteko, badela garaia eredu aldatzeko, eta badela garaia audientzia nazionalak eta polizia desberdinak gure bizitza politikotik nola baita ateratzeko, ez? Gure Euskal Herri Darron agenda markatzeari usteko. Eta uste duguna farroan ere, bedeziki nabarra sumak eta eta komunikabide batzuek jarri zutela, ez, pixka bat eskandalua ere mai gainean eta eta hoiek ere badutela bere erantzunkizuna honetan. Adierazpen askatasunaren alde bai egingo dugula manifestu moduko bat eta gure asmoa da harreman bira bat egitea eragile sozial, politiko eta sindikalekin aste hauetan eta urtarriaren amabian eginen dugun kontzentraziora e, ditugu, pues, nafar herritarrak eta eragile guztiak, askatasuna askatasunaren alde, uste dugulako badela garaia guztiok batzeko eta, eta gure oinarrizko eskubideen alde egiteko. Eta e, kontzentrazio hori urtarriaren amabian, hau, e, iruñeko auzitegian eginen dugu, hortik deklaratuko dugulako telematikoki. <tutu>